Komik hitza edo definizioa Estatu Batuetan sortu zen, bateratzen ziren revistetan eta egunkarietan tira komiko horietatik, ez? Gero, adibidez, novela grafikoa eta, novela grafikoa ere Will Eisnerrek jarri zion izena, ja izango litzateke istorio luzeak, ilustratuak, sekuentzialki kontatuak, ezta? Eta, gero ere beti handik egon da tradizio handia Frantzian, Belgikan, komiki europearra zela definitzen dena, edo franko-belga, hori izan zian Tintin, Asterix eta estilo horretakoak, ezta? Eta hemen, TVO eta estilo horretako aldizkaria zianak edo fanzineak eta bertan izan zen pixka bat indarra hartu zutena. Gaur egun hemen ere, ja mundu guztian bai egiten dira novela grafikoak, beste estilotako komikia, hilabeteroko superheroien komiki horiek eta, pixka bat horrela. Nik usten dut orain askoz onartuago dagoela ez, beti esan da komikiak konsideratu diala pixka bat konsideratzen zian aurrentzako, aurre konsumitzeko material bat, ezta? Bai hasieran, tira komiko horiek zian pixka satirikoak eta baizik joaztela helduxagoentzako zuzenduta, baina gero superheroiak eta zianean bai konsideratzen zian unientzako gauzak. Gaur egun askoz onartuago dago, novela grafikoa beste genero literarioa dela, adin guztietako daude. Orain adibidez asko erabiltzen da irakaskuntzan, edo biografiak azaltzeko, edo adibidez orain atera da fisika kuantikoa esplikatzeko komiki bidez, ilustrazioak edukitzearekin gauzak asko errestu egitezke. Orain ja askoz onartuago dago, adibidez orain liburutegik ere askoz komiki gehiago eskatzen dute, ez bakarrik novelak edo ensaioak edo ez. Eta adibidez orain euskerazko komikian argitaletxe gehiago sortu dira, bai Jarrietekin, Astiberrik asko atetzen du, Astiberrik orain eratea du aurrentzako euskerazko komiki linea bat. Eta adibidez autoedizioa ere asko zerrexagoa da orain. Leheno zure komiki argitaratu nahi bat zenun, oso garestia zen, internet bidez eta gauzak asko errestu dira, Joxan Olabe edo Jon Giudakiolak edo, adibidez jotzen dute, edo Etxeberria anaiek atera duten Buian komiki ere autoeditatua da, eta behira ze formatu daukan. Eta adibidez Jaurlaritzak ere hasi da Jaurlaritza, diru laguntzak ematen, komikeek atatzeko, urtean ez dakit diru edo ematen dituzte laguntza. Eta nik usten dut askoz onartuago dagoela eta askoz gehiago argitaratzen dela publiko guztiarentzat.